Pribatua bunkerizatu, publikoa larrutu. Oso kezkatua gaude, Hezkuntza Departamentuaren kudeaketa txarrari batzen zaion lege berri honen ondorioekin. UPN, PP, Vox, Geroa Bai eta EH Bilduk onetsi dute beraien botoekin lege hau. Geroa Baik eta EH Bilduk jarri dute aitzakia PSN-erekin ezin dela negoziatu eta aitzakia horrekin ahaztu eta alboan utzi dute hezkuntza publikoa. PSN-ek azken 7 urteotan nahi eran jokatu du. Naiz eta gobernu hori sostengatzen duten beste alderdi batzuk ere badituen eta badirudien beste alderdi horiek indarra dutela aldaketak egiteko, antza, Hezkuntza Departamentuan ezin dute aldaketa txiki bat ere egin. Bueno, Carlos Jimeno ez da arazoa, sintoma baizik. PSN-ek nahi izan duen guztia egin du eta gainera kontseilaria orain aldatuko balute, PSN-ek berdin-berdin jarraituko luke. Gure ustez, sistema erabat aldatu behar da eta politika horietan erabateko aldaketa egon ezean berdin-berdin jarraituko dugu. Murrizketen bidez ez da deusara egiten. Estilasek beti pentsatu du publifikazioa dela irten bidea, baina horretarako inbertsioak handitu behar dira eta gainera adostasun zabalak lortu behar dira. Gainera, PSN kasu honetan saietu da kontra jartzen eredu publikoa eta ikastolen eskaintza. Hain zuzen ere, frentismoa eta haien posizio politikoa indartzeko. Gainera, ikusi behar dugu hemen errelatu bat sortu dela. Hasieratik, Estilasek salatu zuenean gelak itxiko zirela publikoan eta eskola batzuk oso kolokan gelituko zirela, komunikabide gehienek, alderdi politikoek, patronalek eta bar, ontzat eman dute publikoan etzela deusera itxiko. Eta hori gezurra da. Gaur betan hori egiaztatu dugu eskoletako zuzendariekin. Murrizketek jarraitzen baldin badute, lehen esan duguna, eskola horiek oso gaizki gelituko dira, eta pentsatu behar dugu eskola horiek sekulako lana egiten dutela, adibidez, jadorri migratzaileko ikasleak integratzeko, eta irakaslekin batera bertan dauden guraso asko eta asko. Bestaldetik, eskola publikoetan gelak ixten direnean edo lineak desagertzen direnean, hori da sistemaren doiketa bat, baina pribatu kontzertatu horietan gertatzen denean, orduan hori da eskubideen urraketa bat.